Kaixo egun ikasleok, gaur ikusiko dugu zer den periodikotasuna funtzio batean. Funtzio bat periodikoa da ikusten badugu zati bat etengabe errepikatzen dela funtzioan zehar. Adibide honetan ikusten dugu errepikatu egiten dela 0-tik 6-ra dagoen zatia etengabe. Bai? Ikusten dugu hemendik 0-tik 6-ra dagoen zatia, zati hau irudiarena, berdina da 6-tik 12-ra konparatzen badugu, eta -6-tik adibidez 0-ra gauza bera errepikatu egiten da etengabe irudi hori. Beraz, ariketa honetan 14ean funtzioa periodikoa da. Bai, periodikoa da. Eta zein da bere periodoa edo T da periodoa. Bere luzera da 6 unitatekoa. Ikusten dugunez 6 unitatekoa da. 0-tik 6-ra 6 unitate daude. Edo 6-tik 12-ra 6 ere bai. Edo -6-tik 0-ra 6 unitate. Beraz, bai, periodikoa da eta periodoa da 6. Ikusten badugu 13. ariketa, argi dago hemen funtzio hau ez da periodikoa. Zergatik? Ez dugulako ikusten zatirik errepikatu egiten dena funtzioan zehar. Orduan, funtzio hau ez da periodikoa. Orduan, 13. ariketan jarriko dugu funtzio hau ez da periodikoa.